Jon, zorionak, azken horako amaiera. Eskerrik asko, bai, oso estua. Azken igoera, gero, erraitz, amaitu eta gero, azelerazio hori klab izan da. Bai, bagenekin, erlaitze minen gozola, baina goiko partea oso sigasegatxu izaten da, gora beratxue, eta nik badakit sailkapen nagusiako ez nintzela arerio zuzena, eta igual hortik bai askatasun pixkat izango nola, eta momentu egokira etxara ondet eta ondo atera da, ez? Zabez joan denean, zalantzak izan dituzuen? Bukaeran, hemen, esprinen. Bai, egesan eraso indartxo jodo, ez? 500 metro faltan, baina, konfiantza neukan baten bate aterako tezen, zuloa iztera, eta atzera begiratu dut Bugman zetorren lanzauta, eta, bere gurpila hartzea lortu dut, Magnutinen gurpila, eta, gero, marran justu guzti irazi diot peiori, ez? Gipuzkoan, zuretxea? Bai, egisan, ez dintetet gehiago eskau. Nahiko ezkerrekoekin hasi ginen itzuli hau, nahiko triste erlojupeko kaskarrorekin, eta behi da, gaur hemen Gipuzkoaren aurren, Zalegon aurren, nahiz eta egoera kaskarronekin ezin danak hemen egon, egisan Zalegoa zoragarri da portatzen da, eta oso pozik, egisan garaipen hau eskaini nahiko nuken ere etxean dagoen eskalagunari eiderri, eta bidean datorren alabari, amaneri. Zerek, Jon?